urreko asteunroeran, Basauri bizeko lehenengo txapelketa izan dute bai Mikel eta bai Oleire. Eta urriak 27, Vitoria izango da, Euskadiko lehen mailako isolazioen final handia. Yo tengo másculo que músculo. Aratze esan zerbait duzu. Epaiak eman dugu hasiera. 10 lokotxak. Ipini eta ondorenian kamisetia hasta que baina gogartuko dugu, baina apa usue bai urtiko arrantaldeko kamiseta eharrak egin bai, hori bai.